Bueno, egun on, danoi, iratxe musikanaz eta elaitik nator. Eskerrik asko gonbidapenagatik, denoi. Eta, bueno, nik azalduko dizuet zein dan gure gaia gaurkoan. Lehenik eta behin, elairen aurkezpen bat egingo dut, askok eta askok ez dozuelako ezagutuko. Elai sortu zen 1965an, Antzuolan. Eta zan, forjatutako piezen mekanizazioa itxi hauen enpresa txiki bat. Baina laster baten, handik 5 urtera, salto teknologiko bat eman zauien, eta entzana zan, ebaketa zehatzeko teknologia hartu. Ebaketa zehatzeko teknologia estanpazio mota bat da. Baina da estanpazio bat nun materiala eutxi iten dan, bi aldeetatik goitik eta betik. Da gero, 3. indar batek iten dau ebaketa. Horrekin lortzen dena da, zehatza izatea. Eta horregatik ditzen da, ebaketa zehatza. Lortzen dian ezaugarriak eta lortzen dian dimentsioak oso zehatzak dira. Lautasunak, paralelotasunak, oso pieza zehatzak lortzen dira. Bai, urte batzuk pasazian eta gure bezero gehienak edo askotxo multinazionalak dira. Eta hasi zian eskatzen elairi zerbitzu globala emateko. Beste toki batzutatik ere, nahi zutela jaso elairen produktua. Eta orduan, apostu bat inzauen elaiko jabetzak, eta erabaki zuen globalizatzea. Horren ondorioz, 2000. urtean, sortu zen Zelai. Hau dago Zelaian, Mexikon, Amerikari zerbitzu emateko. Eta hauekan, zuzenean ja hasizian ebaketa zehatzeko piezak iten, ebaketatzeko prentsak erabilita, tratamentu termikoa ematen, fabrikan bertan, eta gero gainmoldaketa, plastiko gainmoldaketa iten piezei, injekzio makinen bitartez. Eta ondoren, sortu zen Asiako planta, EAC, hau dago Kunshanen, Txinan, Shanghai inguruan, Shanghaitik oso gertu. Eta hemen egiten dana da, ebaketa zehatzeko piezak ere, prentsa horiekin, eta plastiko gainmoldaketa, injekzioaren bidez. Azkenik, iaz, 2022an, elai taldea bera eratu zen. Eta Antzuolako planta pasazan izatera elailan. Bai. Hemen ikusten duzue, nola munduan, Amerikan, Euskal Herrian eta Txinan gauden, zerbitzua eman alizateko, hauek dira fabrikak, eta gero dauzkagu, 2 bulego komertzial, bata Alemanian eta bestea Estatu Batuetan. Hau da gure produktua. Guk kotxeentzako lan egiten dugu, kotxeentzako piezak. Kotxeentzako piezak egiten ditugu, kotxe guztian zehar daude gure piezak, normalian dira oso eskakizun altuko piezak, segurtasuneko piezak edo araudi bereziak bete bat dituzten piezak. Hor dago gure lehiakortasunaren parte bat. Orduan, ze pieza dauzkagu? Adibidez, segurtasun sistemari dagokionian, guk kotxietan gerrikoa lotzeko erabiltzen dugu nebilatxo hori, izan liteke elairena, badaude fabrika gehiago, izan liteke elairena, hori adibidez, Mexikon ekoizten da. Karrozeriako piezak, hainbat karrozeriako pieza, elementuak elkarri lotzeko. Sarraia sistema, sarraia sisteman guk atea itxi eta zabaltzen dugunean, klak, egiten dauen sistemako piezatxo hori guria da. Eserleku sisteman, aurrera, atzera, gora, bera, ezker, eskubi. Edo eserlekoa bera lotzeko, karrozeriara. Elementu horiek ere, guriak dira. Konbustioko sisteman ere, dauzkagu hainbat brida, tuboak eta elkarri lotzeko, edo zatitxo batzu lotzeko. Konbustioarekin ez dakigu gertatuko da, zorionez beste 1000 gauza dauzkagu, orduan, besteetatik egingo dugu gure bidea. Eta bai daukagu, balazta sistema. Frenuetan, gero piezatxo honi ferodo bat itxaste jako, eta ferodo hori da gastatzen dena, eta frenua gastatze jakunean ferodo hori gastatu dalako izaten da normalean. Eta gero dauzkagu transmisio sistemako beste hainbat pieza txiki. Elain momentu honetan, 600 bat langile gare munduan,
eta Europan bertan 210 inguru. Bai. Salmentei dagokienean, 100 milioi eurotara iristi gara, eta biko datua da, eta erdiak gutxi gora bera, dia hemen Antzuelan, elai Europan, esaten dutzagun hortan, fakturatutakoak. Aipatzen nenbilena, munduan 3 toki, 3 kontinente ezberdinetan egoterak, ahalbidetzen dozku, gure bezeruei harremana zuzenagoa ematea plantatik plantara. Gure bezeruak, Benteler, Brose, Bosch, Daimler, Leo, ez dakit, akaso ez dituzu ezagutuko, akaso bai, ez dakit. Guk azken finean ikin dugu pieza txiki bat, edo dijamar bat, baina pieza bat, eta gure bezeroari ematen diogu, eta pieza honek montatzen dau sistema osoa, konjunto osoa, eta konjunto hori doa ja fabrikantera, Renault dala, edo Ford dala, edo dana dalakora, doia fabrikantera eta fabrikante horrek egiten dau kotxearen montaje osoa. Bai, orden gugare, cheer to. Horrela da ditzen zaila automozio munduan, bai. Lan hizkuntzari dagokionean, elai Europan zentratuta. Elai Europan 1982an, ja, kolektibo guztiak eta jabetzak asanblada bidez, erabaki zuten funtzionamentuak euskaldundu behar zuela. Eta euskeraz lan egitea zala gure bidea. Eta bilakaera horrela izan da. 82 eta 86 artean, egin zan euskaraz aritzeko azterketa kolektiboa eta hasi zan ikaste prozesua. Hau da nahi zan, Eluiarren eskutik. Eluiar egon zan gurekin bide hau lantzen. Bai, 86 eta 88 tartean, kudeak eta organoak sortu zian eta sistematizazioa hasi zan. Ordukoa da Elaiko lehengo euskera politika, adibidez. 88 eta 2002 tartean, ja sortu zian euskararen prozedura zehatzak. Eta gainera, berretzi zan 92an indako apostu hori. 2007 eta 2011 tartean, euskararentzako sortuta zeuden prozedura horiek, nolabait esatera, zatitu inzian eta erosketari zegokion zatia sartu zen erosketetako prozeduretan. Pertsonei zegokion zatia sartu zen pertsonen prozeduretan eta integrazio bateko emateko pausoa izan zen. Amairuan, 11tik 13ra, hor egon ziren ekimen batzuk, baina euskararen erabilera informala bultzatzeko eta berriz zen konsulta orokor bat. Eta berretz izan berriro ere zein da gure bidea, behin betirako. Eta 13an itxi genuen Euskalduntze plana. Elain 13an bukatu zen Euskalduntze plana. Zer da lortu gebena bilakaera hontan? Gaitasunari dagokionean, Elaiko langileak. 82an, 134ak orduko 50 pertsonak etzekiten euskeraz. Eta 164ak bai. Eta gero geneuzkan eta dauzkagu oraindik ere gorrak fabrikan hauekin ez, hau beste hizkuntza badaukate. Bale? 14an zer lortu zen, 14ko neurketan ikusi zana zen, 197ak ja elebiduna zala. Eta mantentzen zen oraindik 2 pertsona etzekitenak euskeraz. Bai? Eta gorrak oraindik ere. Ados, orduan, hor, egon zan ikaste prozesu guztiaren ondorioz, eta urte asko pasadiela tartean, jubilazioak eta 10 ere egongo zian tarteko. Baina, prozesu horretan, hau zan lortu zana. Dokumentazioaren hizkuntzari dagokionean, idatzizko hizkuntzari dagokionean, 82an gazteleraz egiten zan. 185 gaztelera zan, da 105 elebitan. 2014an, bueltaan ama jakon. 2014an bueltaan ama jakon. 185 euskeraz izatera eta euskeraz sortzera bihurtu zan. Hau apostu oso potentea izan zan. Baina, etorri zan bestearekin batera. Eta ordutik ona zer? Ordutik ona daukaguna da euskara taldea. Euskara talde bat daukagu, oso multidisciplinarra da, fabrika guztian, sail guztietako jenteak parte hartzen dauen talde bat da,
eta dauzkagu hainbat adierazle euskarari, erabileran, softwareak, paisaia linguistikoa, idatzizkoa, ahozkoa, bilerak, hainbat eta hainbat adierazle dauzkagu, bakoitzak, sail bakoitzak kudeatzen dituenak, bere ardurapetik, eta adierazle horien kontrola egiten da, urteko helburuak jartzen zaizkie normalian adierazle guzti horiei, eta ikusten da nun egondan desbiderapenen bat, daurren urteko plana egiten da. Eta urtez urte, goa sola. Galderrak esan dago, gora bera dauz. Hau ez da beti batzutan gora bera dauz, eta hartu behar dian neurriak, ekiditeko karrera jotia. Atzera ez egitea eta hola. Eta azkeneko gauza zein izan da, gaur azaltzera datorren hau. Kontu ikuskaritzak euskaraz egin diala, eta gainera erregistratu diala euskaraz merkataritza erregistroan. Bai. Eta oinonekin hasiko naiz. Bale. 2010-etik elaiko kudeaketa organo guztiak euskaraz aditu dira. Denak zuzendaritza eta azkeneko bilera operatibora arte. Eta baita administrazio kontseilua ere. Aktak 2012an hasi ziren administrazio kontseiluan euskaraz jasotzen. Baina akta guztiak ez, bat ezin izan zen euskaraz jaso. Zergatik, hau zen urteko kontuen onarpena. Kanpoko auditoria dator, urteko kontu kontableak kontu guztiak ikuskatzen ditu, berakin behar dau ikuskaritza hori, eta gero ikuskaritza hori aurkezten da administrazio kontseiluan, eta horrek ere akta bat behar du. Orduan, akta hau erabaki izan gaztelera zitea, merkataritza erregistroan intzalako konsulta, ia euskeraz entregatzerik ote euen. Euskera utxean, entregatzerik ote euen. Da erantzuna izan zen, eurak itzuliko luketela eta gaztelerakoa sinatu. Nola gaztelerakoa sinatu, nik euskeraz entregatu baldin badutzut. Oso gauza erantzukizu handiko gaia da, eta orduan administrazio kontseiluak erakizuen ez. Gazteleraz jarraitu gozala ikuskaritza hori egiten, eta gazteleraz akta hori entregatzen. Ze pasa zen? Gero lege aldatu zala. Gero lege aldatu zen eta legeak behartu zuen administrazio kontseiluko aktak guztiak erregistratzera. Eta karo, elaik euskaraz funtzionatzen da hau. Eta goin zein bihau. Eta orduan administrazio kontseiluak erabaki zuena izan zen, ez, euskaraz ingo dugu eta euskaraz erregistratuko ditugu, eta 21ean euskaraz erregistratu zian akta guztiak, eta etzan arazorik egon. Euskaraz erregistratu zian akta horiek, eta Deloitteri luzatu zitzaion galderea, berak kontu ikuskaritza hori euskaraz ingo telukeen. Eta Deloitte momentu hartan, erantzun izan zen, ez dakit, ezin dut ez nago prestatuta hor euskaraz iteko ikuskaritza hau. Baina maidazu denboratxo bat eta prestatuko naz. Orduen, 23an, badaitu eguen Deloittekoak, eta zen eguen, bai, jazta, onja ingeik euskaraz, gure gozu. Bale, ingou. Orduen 2022ko kontuen ikuskaritza guztia euskaraz zintzan. Kontuen ikuskaritza euskaraz zintzan, euskara hutsean aurkeztu zitzaion administrazio kontseiluari, eta administrazio kontseiluak euskaraz aurkeztu zitzan bazkide batzarrari. Eta gero, 22an ja, merkataritza erregistroan erregistratu zen guztia, euskaraz. Euskara hutsean, itzuli gabe, eta 2 zutabetan, famoso horiek, 2 zutabetan aurkeztu behar izan gabe. Zer da ikusi duguna kasu hontan? Bilbide luzia da hori 30 urtekoa, eta ikusten dugu konstantziak ekartzen dituela bere emaitzak. Eta euskarakin derrigorra dela. Igual gaur ezin da, baina igual hemendik 2 urtera lortu zen ezake. Konstantzia behar dugu, euskarak behar du. Ezin da etxi. Zeintzu dira gure hurrengo erronkak? Notaritzarekin, hainbat gestio eta agiri, oraindik ez dugu lortu. Euskaraz izatea, haiek ez daudelako gertu. Orduan, hau gure hurrengo erronketako bat da. Beste bat da, deno daukaguna, mundu digitalarena, gainean daukagu, gainean datorkigu, beharko ditugu itzulpen tresnak, baina gaina admin artifiziala ere garatu beharko da, eta hor ikusi beharko dugu, zerrin behar dan, euskara bere tokia eukidezan. Bestetik, elai barrura begiratuta,
Gure erronka baita ere da, hizkuntzen gaitasun eta erabilera ebaloketa sistematizatzea. Guk hizkuntzen gaitasuna sistematizatuta daukagu, hizkuntzen gaitasunaren jarraipena egiten da banan-banakoa, baina erabilerarena ez. Orain nahi duguna da, erabilera ere sistematizatu eta hortarako Eloiarren laguntza eskatu dugu eta lagunduko zuen. Eta azkenik, Elai ez da islatxo bat. Gizarte honetan bizi gara, orduan guk ere eragina daukagu, eta beharrezkoa ikusten dugu euskararekiko atxikimentua areagotzea ere. Eta hor, ikusiko dugu ze pauso eman ditzakegu, nola, norekin, eta zer gauzatzen dan. Bai. Garrantzitsua, kontu ikuskaritzak euskaraz aurkeztu dira, ate bat zabaldu da, eta ez dugu erabiltzen, itxin leike. Orduen, hemendik, gonbidapena da nondako, erabiltzeko, ate hori, bai. Eta azkenik, lehen behatzikaldi baten batek esan dau, eta hementxe dago, ez? Ezina ekin ez egina. Eta hoxe da dana, galderarik edo badukotzue,